Y soy Chiquilla. Udazkena heldu zen eta txori batek hegoaldera joan behar zuen bere lagunekin lurralde epelagoetara. Urtero egiten zuen bidaia hori negua heldu baino lehen. Baina urte hartan gure txoriak ez zeukan hegoaldeko lurralde epeletara joaterik ez. Ego bat hautsita zeukan eta zein zuen egan ondo egin. Negua heldu zen eta neguarekin batera hotza. Txori gaizoa orduan zuhaitz batengana joan zen babes bila. Aizu Lizar, utziko aldirazu zure ostoen artean bizitzen, zaurituta nago eta hotzak jailean. Utzi da zu niri bakean, eta zuaz nahi duzun lekura. Erantzun zion Lizarak umore txarrez. Txoria gero, gaztain ondoari urbildu zitzaion eta galdetu zion. Aizu, ego bat hautsituta dauka, eta hotzak jailean nago. Utziko aldidazu negua zure hosto artean babesturi igarotzen? Hemen ontza bizi da, eta nik ez dut beste txoririk nahi. Galde giozu pagoari, edo aritzari, edo urkiari. Baina gure txori alferrik ibili zen zuhaitzetik zuhaitzera babes bila. Denek erantzun berdila ematen zioten, ezetz eta ezetz. Hotsez eta penazi ailean izei txiki baten ondora heldu zen gure txori errukarria. Eta esan zion erdinegarrez. Aizu, izei, mesede bat eskatu behar dizut. Ego bat hautsituta daukat. Ezin dut egan ongi egin eta hotzak jailean nago. Beste zuaitu guztiek ezetz esan didate. Baina zuk emango aldidazu zure osto artean, nahi egarotzeko baimena. Bai, oso gustora gainera. Erantzun zion izeiak errukiturik. Jartzaitez, beheko adarretan. Hor, epelako egongo zara. Lagun gehiago ere izango dituzu. Txori askoren etxea izaten da, hau neguan. Antzei zei txikiaren osto artean igaro zituen gure txori zaurituak negu kordurik gehienak. Zuhaitz hartan bizi ziren beste txorien asko maite zuten, eta haiek ekartzen zioten janaria. Baina urtu ziren elurrak, epelu ziren eguraldia, eta heldu zen udaberria, eta gure txoria sendatzen ari zen poliki poliki. Uda
azkenerako txoria erabat zendaturik zegoen. Izeiari eskerrak eman eta beste txori gehiagorekin batera hegoaldera joan zen lurralde epelagoetara. Agur, mila esker! Datorren urtean etorriko naiz berriro. Esan zion Izei txikiari. Hori guztia ikusi ondoren, haizeak erabaki bat hartu zuen. Handik aurrera, udazkenan zuhaitz gehienei hostoak kenduko zizkien putz eginez. Neguan biluzik igaro beharko zuten. Eta halaxe gertatzen da geroztik. Kastainondoak, pagoak, izarrak, aritzak, urkiak eta beste zenbait zuhaitz hostorik gabe geratzen dira udazkenean. Baina Izeiak ez du hostorik galtzen. Halaxe erabaki zuen haizeak. Ez ziola Izeiari hostorik kenduko. Eta zergaitik?